Ontzaren ipuina edo zergatik ontzak gauez ibiltzen diren. Ba, hasiera batean, animali guztiek eta txoriek eta enek hitz egiten zutenean. Txori guztiek, ba, sekulako luma derra zituzten, bat izan ezik, ontza. Eta gainontzeko txoriek ikusi zutenean, ontza, gizahua, lumari gabe, horrela neguan notz eta beroan kiskaltzen, noski, lumei gabe, ba, erabaki zuten den artean, bakoitzaren luma bana emango ziotela ontzari, ontza jazteko. Talaxe, lumarik ederrena oparitu zioten, bakoitza lumarik, zeukan lumarik ederrena oparitu zioten ontzari. Eta ontza jantzi zen luma guztiekin, dotore, inoiz etzen ikusi halako txori eder eta koloretsua. Baina, bagizue nola dien gauzak, ontza horrela bere gure ikustean hain dotore eta hain koloretsu arro puztu zen, eta hor zebilen alde batetik arboletik arbolera, eta bere arrotasuna erakusten, eta beste esaten begira zuek kolore bakarrekoa zu, nik kriston kolore pila daukat, ederra baino ederra guan naiz, eta esaten zuten ere hortzadarra bere egalaldiarekin agertzen zela. Baina, noski, beste txoriek ikusi zuten hori ja pixkat asarratu ziren. Esaten zuten, begira, hau, bakoitzak luma bana eman, eta eskertu beharrean, hala, arrotasunez, arroputz beti gure aurrean, eta orduan, txori guztiek batzar bat egin zuten, eta arabaiki zuten, ontza bakarrik gauez ibiliko zela. Eta ordutikan horrela da, ontza bakarrik gauez ibiltzen da. Eta tarteka egiten du aloko luka bat, ulua eta esateko, hemen nago, bestela inork ez baitu ikusten.